Udako Euskal Unibertsitatearentzat udako ikastaroen hasierako ekitaldea beti aukeratzen du estrategikoa den gaia. Azken urteetan horrela egin da eta horrela landu egin ditugu gauza ezberdinak, humanitate digitalak, zientziak eta euskara, herrigintza eta akademia, baita ere gure buruak omendu. Eta urten, koherentziagatik baita ere, eta ikusita Udako Euskal Unibertsitateak bai bere hasiera egingo duela ikerkuntzan modu praktikoak egiten eta baita ere jaso dugun aitortza Euskal Sareko agente gisa, zientzia eta teknologiako agente gisa, iruditzen zitzaigun momentu aproposa gai hau mahai gainean jartzeko. Hau da, nola egin ikerkuntza herritarrak inplikatuta. Azken finean, Udako Euskal Unibertsitatea akademia herrikoi eta herritar bat da, eta bere izaeran eta balioan eta koherentzia bere ibilbidearekin ikerkuntza egin nahi baldin badu nolabait herritarrak kontutan hartu behar ditu. Eta hori da arrazoia gaur hemen Bilbon batzea honi buruz hitz egiteko. Egia esan, zientzia herritarra edo herritarrak ikerkuntzan inplikatzea, adibideak egon badaude, baina oso gutxi dira. Ez da gauza kultural bat orokorra dagoena, eta guk ez dugun ezebez asmatu behar, egin izan duguna izan da, gonbidatu hemen inguruan halako esperientzietan parte hartu duten pertsonei, eurak kontatzeko zer egin duten, nola egin duten, eta hortik ikasteko. Azken finean, gure leloa elkarrekin da, eta hori da egin nahi duguna. Besteek zer egiten duten ikasi eta ikusi, eta hortik hartu ideiak herritarren inplikazio hori lantzeko, eta ikusteko nola egin dezakegun hori, eta nola sartu eta nola txertatu baita ere gure praktiketan. Ikerkuntza abiatuko dugu, azken finean baditugu hor bi zutabe oso garrantzitsu, bat ala Errenteriako udalarekin bate daukagoen atzedegunea eta momenturen batean ikerkuntzan arituko dira humanitate digitalen inguruan, eta gero beste zimendu potolo bat goi ikastegia da. Bertan online masterra ematen da, baina horrekin lotuta baita ere hezkuntzarekin eta hezkidetzarekin lotutako ikerkuntza egingo da, eta nola ez UEU bere izaeragatik Euskal Komunitate Zientifiko-Teknikoari buruzko ikerketa propioak egin behar ditu, inguma daukagun datu base potente hori erabilita, jakiteko nola saretzen garen eta nola antolatzen garen.